ez nahi bakordeko. Gerria eta bueno, ez nahi bakordeko. Boi mintuen nazieria, jakitzen ze, ze pasa eguiesa. Inoke ze gisa nazieran, ze, ze urtengo zeba. Horrek ibitzen dabe, hazieria jakina, baina azkena ez da jakitzen. Noiz izan dudan besta, hazieria hola izan da. Inoke ze gisa nazieran, da gero, ba, ba alta beste militaragan mobidu biziala eta bestian preso hartu zitsuera eta bazizan, gertzia berotzen, gero, ez dago. Gure txak, benga, benga, urten badatoz da, badatoz, zan ba, militarrak eta datozenak. Eta, ala, ala, da honan txek, otesto burdixan gainean, eruan du muebliak eta danak, burdi baten. Bo, hola zen, pakun! Claro, arratetik, arrasolako biria pare-pare-parean hartzeban. Eta guk jote ginean kalera, bueno, hango pakun, hango bala zaratia. Gero Karakate linei epinin dago, gargi, eza, telefono. Oda, gainean bada pa Karakate. Bai. Telefono epinin dago, gara. Habi zelatik guen horrega, bio biazetu nundi zetozen. Telefono, habi entzitzen duan ian telefono, omen zentralera, da hone jote dengo, kampaia jote zitsuan. Kampaia jote zitsuan orduan, habi ya bazetozen laitzen emoteko. Kampaia hundu xo bentak, ba. Eta bintan, bintan, bintan alarmia, esak nana, arduratua. Aldalekura, bakoitza bere putua zaintzera. Hemen geratu zan Eibarren, nire aitza, nire anaia Jose Mari. Etxia zaintzen. Da honan txek, arek, ba, gero bombia izan zanean, zartu ziren refugiora, da Jose Mari, ba, zera, metralieta bat zartu eben, da bitxego eskuen, ba, eriduta da hola. Ixak herria amaitxu ginen da hola, bai, bai, bai. Hor asko, asko iltzian orduan, Refugio iba man errekan, finitxa, erreka, aspira, zaskoate zuan, gentia. Tunelpian. Da, jentez beteta hola, bombiak aportu guan gaina, eta barru zartu zuan, da. Egun da, maizu medizik itxuan, nahi, nahi bertarrak. Horre, ezia, lehizatik horakoa, elgeta galean da, zizo galean mitzartekoa, dana errazian garraen poran. Jeritia orduan itxia eitzen zeuan, zeuan. Armazoia da nahin da zegan da, anzota nuen ipin ezean refugiua. Zohara zartze egin zen. Hain, gauzela, ayuntamentuari bota eta zen bomba. Ayuntamentuko pasaurian jota zioan bomba, pentsatzen nuen gure itxia egin zen. Han, gehiua zenak eta, ha, ez zeban apurtu. Ayuntamentuak da nahi, zikindu zeben metrallaz, gero nola xeetan ayuntamentuak. Metrallia egin apurtuta. Han, bertan jauzi zian bombak. Gerria maitxu zania, torginoan Eibarrera, eta ni tanna apurtuta. Eibar zuen, eskombruz beteta. Eta Eibar zuen horrezen ikin beltza, horrako zi, bel, dama erreta. Desastre. Eibarko, barren kalia eta hori dana apurtuta geuan, errebal kalia eta hori inguru hori bai dana, eta are prozozinuak eta hitz ezianak, azte zantuan. Azte zantan ere prozozinuak eta eskombro artean da. Pelikuletakoak benetan, zine italianoko, alakotxe estampak izan ez jo orduak. Eldu ziren abisuak takeari segisuak. Eldu ziren abisuak takeari segisuak. Bombak dira itxuak, ta erritarrizuak. Pakean bizi zirenak, sirenak jodu sirenak. Espainiatik igorri agindu legion kondorri. Espainiatik igorri agindu legion kondorri. Hor abioi bat hor bi,
gorde lekurako i hemen txegongo gara zerua erortzen bada. Umeak hartu albora ta karrotan maldangora. Umeak hartu albora ta karrotan maldangora. Nun naitatik polbora, iesean bilbora, hori du gerra garaiak, ilkampai dira.